ba eta eh, an beti bezala temporada esor bazken eh, hasi genun. Ta, bueno, egi esan eh, mutilak eh, oso indartzu, gogotsu hasi zen temporada si era. Egi esan batzu lesionalta eh, hasi zen, baina bueno, talde bezala eh, gero urrengo karreretan baitzu maila ere ino oso indartsu, esor bazkene eh, karrera politiek egin zituen bai berasateik azparren bai lehenengokin e, karrera disputatzen eta hasiera bezala ba, esango nuke ekipo i, behatzi amar bat jarriko neoke ez baina egia da bai temporada erdialdea zijoala ba, ja klasika, italiko klasika eta eta jirinoa junginen eta bueno, han ja nivelare oso altu ezan, da nik usteia ja, hoi pasazanen, ekipok pixkate berantzka egintzuela, eta udara partea bai ba oso alti bajo asko eukiz zituen korredorek. Eta bueno, e, kosto zitzaien ja temporada bukatzea, batzuk hobeto e, obeto, beste batzu baino, baina egia esan e, bukaera aldea e, ba, bajoi ba pixkat eman zuten bai. Esan deta xeran nota hundi eman diegu, ba, ia zortzi batzikoa, baina esan e, orokorrean ikusita eta udaran pixkat e, bajoi karrera batzutan, ba, nik e, ba, zazpiko bat jarriko nuen. Taldei begira piskat aldaketa ba, korredore gehiago izango gehala, ez? E, guen goz, hori eta korredore dare, egizan esan gazte asko datoz. Eta bueno, aldaketa ondi ere ez da izango, aber e, gehien bat e, intentauko ba, gazteak ondo hastea, gogotxu, eta sitxun ba, juvenietan nola ondo ibili diren, ba, afizionatu maiara ba, datatzea. ez. Eta gero egi esan, ba, bueno, egi berasategi eta e, neko hitz dira profesionaletara, ekipotik, <coughs> eta bueno, hain utxunea oso garrantzizio izango da, baina bueno, bat oze bai e, demostratu duen bezala e, txirrindulari atzetio eta gehien bat ba, oiri laguntza eman, e, aldana eakutsi ba, urrengo pasoa eak emateko ez. Bon, hombre, pasatzea oso importantea da ez, baina bai egie egin bardana e, pasatzeko ondo ondo egotea, ez? gauzak ondoin, egin, naiz da karrera e, asko ez irabazi, ba beintzat e, ikusi profesionaletarako e, gaitasuna daukela, e, intentzioa ba, tope garaipenak e, ba, eskuratzea, ez? Profesionaleta pasatzeko eta nik dut kaminue gazteokin hori izan bar dola, ez? Aldeun zaiena jarri goikoei, ba ean arten ba, pasoi irikitzeko. Filial bezala ba, <coughs> e, Euskal Telor gainean eukita, nik uste e, deuna dana korredoreak oso ondo formatu, Esan deten bezala nahi da ba, garaipen asko ez irabazi, ba, bintzat e, profesional eta parasatzeko ba, formak eta hori inez. Hoi da nik ustet garrantzitu dena dana, zati gero euskal bai e, uolturren e, nivel dago, eta ba, hortarako preparatuta dutea, ez, salto hortarako. Nobea nobeda bezala berrizeko pa Espainia korritxuko dugu ez, amar karrera horiek, azkenen importantea die korredore formatzeko ez, nik uste eta horri eman diogula, pixkat formakuntzan da ba, karrerak pixka luzegok eta profesional estiloko ba, oi didela. Eta, bueno, gero egida ba, lehen urten egirinoa korritu genuen, da lau bost buelta, ebai, eta gehien bat hortan, ez, saiatuko geha. E, nivel geixo karrera eta lajun, zaiagoa izangoa garaipena lortzea, baino formazioi ba, karrera horietan egin, ez. Naiz da, kanpoko karrera bai girin bai, no, oa bai kopa Espainia korritu e, gutzako e, bai laboral zako garrantzitsuena da Euskal Herriko e, karrerak bai, ondo eitea eta gehiema ba beti gogoan ditugunak, ez, bai Balentzia da, Aiztondo, Legazpiko Klasikoa, oiko oso importantea dira bai guretzat eta txirrindularien zat eta bueno, saiatuko geha karrera oita bai, oso indartsua baiatzen ez.